Aziren artzain eskola Arantzazun dago eta nazioarteko erreferentea da artzainen prestakuntzan. Ezagutza tradizionala berrikuntzarekin eta ikerkuntzarekin uztarturik, eskola honetatik pasatu diren gazte asko lanean ari dira dagoeneko mundu osoan. Euskadin belaunaldi erreleboak Aziren eskolan du sostengua dudarik gabe. Nekane eta Unai artzain eskolako bi ikasle dira eta hezitzailearekin Gomiztegiko ukulutik paseatzen ari dira. Eskolari lotutako kooperatiba honetan praktikak egiten ari dira biak. Nekane Amurriokoa da eta bere familian ez dute harreman zuzenik izan artzaintzarekin. Etorkizunean bere bizitza profesionala abeltzaintzara bideratzeko asmoa du. Unai Zeberiokoa da eta etxean sasiardi arrazako ardiak ditu. Aurten berritasun modura ikastaroaren iraupena luzatu dute. Praktikak are gehiago bultzatzeko 9 hilabete dirau. Bi arrazoi izan daitezke, ez alde batetik ikusten genuen bazeola eskaera bat, langile kualifikatuen eskaera bat, ez ateatzen ziala, jendea deitzen zuen lanpostutako, eta behar bada baserritik datozenak normalean praktika arloa oso garatu daukate, baino baserritik kanpokoek geneuzkan praktika horiekin ez zuten beharraina autonomia lortzen, eta orduan hor pentsatu zen luzatzea. Eta bestalde batetik ere bai, zikloare leheno martxoan bokatzen zen bezala, ziklo guzti ere bai ez, hobeto ulertu ez, luzatzen dezu beste fase produktibo bat pasatzen zea, eta ez, zarkumak ikusi ditzakezu, eta bat, eta hori hobeto ulertzeko bai. Ikasleek profil desberdinak dituzte, batzuek Nekanek adibidez ez dute inoiz ganadurik izan. Unaik bai, baina biak bat datoz gauza batean, abeltzaintzarekiko bokazioa dute. Perfila urteen poderioz aldatzen junda, hasiera batean perfila baldin bazan askoz gehiago baserri mundutik zetorren jendea, gaur egun perfil hori bai ere badaukagu, eta gero eransten zaio edo beste perfil bat dala gehiago hiriko jendea o landarekin zerikusi ez dauken jendea, baino nahi lukeenak hortan lan egin. Eta bai, bi perfil horiek elkartzeak ere bere aberastasuna ere badauka. Bai, praktikek pisu handie izan behar dute, badute, uste gero eta gehiago horta jotzen da ez, eta nahiz eta beste jakindura ulermen teoriko hori ere oso berrezkoa dan praktikak zergatik gauzatzen dian eratoa ulertzeko, olako ogibidetan, eta gainontzeko guztitan esango nuke praktikak oso garrantzitsuak eta berrezkoa dira. Aziren artzain eskolak badu ezaugarri berezi bat, ikaslei ostatu eskaintzen die. Horrek, bidaiak saihestea eta beste abantaila batzuk izateaz gain, ikasleen arteko loturak indartzen ditu. Gomiztegin hemen gaude, gauden tokin gaude, eta ikasleak batzu Naparroti datoz, beste batzuk Bizkaiti, beste batzuk Gipuzkoati, baina dena den azkenen kotxez kilometro batzuk egin behar dituzte. Hemen egoteak laguntzen du alde batetik hori egotea beste lasaitasun batekin da beste patxara batekin, gero ere bai hemen geistalizatea eta ikulutik eta belazten da ibiltzea, eta gero baita ere ikasleen artean sortzen da giro bat ikasten dute asko eta baita irakasleerikiko ere bai ez, kontaktu zuzena da eta proiektuan lantzeko eta gauza askotarako lagundutzen. Artzain eskola, artzaintzaren belaunaldi erreleboaren zutabeetako bat da. Ikasle hoi asko sektorean finkatutako profesionalak dira. Eta gu, saiatzen gea, ate batzuk irikitzen, o beste ate txiki bat izaten erlebo hortan, ez? Beste hainbat gauzen artean. Egia da ez dagoela erresa, eta hor faktore asko sartzen dira, bai errentabilidadea edo baserri utzi behar izan, baserri ez daukenak, terrenaik ez daukenak, zailtasun desente dago, baina hoiei aurre egiteko beste pausotxo bat baldin bada artzain eskola, hori da, bai, bere helburuetariko bat. Unaik, Derioko nekazaritza eskolatik igaro ondoren, artzain eskolan jarraitzea erabaki zuen. Bi zentroetan jasotako prestakuntza oso ondo baloratzen du. Nik usio dela nahiko diferentea edana, iteko moduen eta ni ustez guztau eta gehiago lan, institutuan eta moduen kristuen kamio egon da, eta
eta ikasio asko animalikin eta goten, hori oin ikusten nota ardi beteta, eta bakite zein, nola kanpoan du enfermedadak, Unaik etxean eta artzain eskolan ikasitakoa uztartzen du. Etxean beti eukin dute, beti egonaz nire kontuz baitarik laguntzen, pastorreren bat etorria eta laguntan. Eta oin kursogaz lortu dana izin nire kontuz autogestiono nire rebaino eta nire problemak ni bakarrik soluzioneta. Ni urotena da ikisi segidu formetan eta gero aurrera ja ikusi zein ardiekin zer, behiekin edo hauntzekin edo hortu bintza ikusiko. Baskaran gaztandegia eta hazienda zuria Markinako Meare auzoan daude. Patxi Baskaranek eta Bidane eta Arkaitz seme-alabek jesteko 260 ardi dituzte eta behiak eta zaldiak ere bai. Eneko artzain eskolako ikaslea da, hemen ari da praktikak egiten eta Bidanerekin eta Arkaitzekin batera hasten du eguna. 2015 urtean artzain eskolako ikasleak izan ziren 2 neba-arrebak. 7 urte joan badira ere, eskolatik igarozeneko oroitzapena bizi-bizirik du Arkaitzek. Eneko artzaintzarako bokazioa eta gaitasuna dituela uste du. Recuerdo gonak, ezta? Gugan han ibili ginen asko ikesi gendun. Ezkerin etxien ikesitxeko ginen, baina etxetik urten, da beste gauza batzuk ikusi, beste itxeko era batzuk, beste leku batzuk bizitzau, beti zetun da ona, beti ikesten da hortik. Da honeneko ikusitxe, posik, ezta? Beste gaztik ikusitxeko guaz, hartzaintziako bokazioiaz, baserri txik bizimodutateko eta aurra jarraitzeko guaz gaztik ikustik, ilusioi egiten dago, ezta? Eneko muskizkoa da eta baserrian beti izan ditu ardiak, behorrak eta behiak. Txikitan nabereak gustatzen zitzaizkion eta orain haiekin lan egin nahi du. Betidanik baserritarra izan nahi nuen, txikitatik. Baina etxean esan zidaten lan bat ikasi, egin nuen grado medio eta grado superior mekanizadozkoa. Pasaden urtean amaitu nuen ikastaroa, egon nintzen ia uda osoan lan egiten fabrika batean, ni ja argi neukan, niri gehien gustatzen zitzaidana zela ganaua eta baserritarra izatea. Ardiak jezten hasten du eguna eta ganadutegi eta gaztandegi baten ohiko zereginekin jarraitzen du. Goizeko 7:30 etortzen naiz. Arkaitzek eta familia badago ardiak jisten, laguntzen diet, eta Santamainera joaten naiz gazta egitera, Bidanerekin, eta gazta maitzen dugunean gazta garbitu, gaztei buelta emon, edo, dagoena egiteko dagoena, egiten da. Ikastaroa praktikak barne oso probetxugarria izaten ari da Enekorentzat. Argi du abeltzaintzan aritu nahi duela eta bereziki artzaintzan. Karrantzako arraza gogoko du. Instalatu nahi duenak, ardiekin, ni esango nion artzai eskolara apuntatzea, zeren eta ez bakarrik albaitaritzai buruz edo gaztei buruz, tutore bat ipintzen dizute eta kriston laguntza da instalatzeko. Orain badaukagu saldiak, ardiak eta hauntxak, eta, aurten hasi gara ardiak erosten, pizka bat hartaldea sortzeko. Gaztandegian, Bidanek esnea berotu du gazta egiteko, eta Enekok gazta egiten lagunduko dio.
Bidanek ere artzain eskolatik igarotzea gomendatzen du. Arkaitz eta Bisok ongien artzai eskolan 2015 urtien, eta nik usteot naiz eta etxin betidanik jaso izen hau edo ezautu izen, artzai eskolan beste ikuspuntu bat eukitzeko tokixe dela. Gero, asko ikesten da bai bertan edo praktikak einaztoki ezberdinetan, eta gero ezagutzeko bez, mundu honetan azkenin ez gaz jente asko, ez gaz gazte asko, ingurun topeti ez da inerretza olakuk, eta orduan batzeko toki bat be badala esango neuke. Handik egun batzuetara, promozioko ikasle guztiek prestakuntza bidaia bat egin zuten Lleidako Pirinioetara. Broto herrian, Hueskan, geldialdi bat egin zuten Ahuntz etxalde bat eta gaztandegi bat bisitatzeko. Bi bisita horietan Emilio Sierra izan zuten anfitrioi. Bera ere artzain eskolako ikaslea izan zen. Inguruak dinamizatzea zen asmoa. Ni Fallo izeneko herri txikian sortua naiz. 14 biztanle ditu. Jendea erakartzeko lana sortzea zen gure asmoa, eta horrela lurraldea dinamizatu. Esnea erostea eta gazta egitea zen kontua, baina ahalik eta kalitate handieneko produktuak egiten saiatuz beti. Erdibanagindoa zen, hau da, nik esnea erosi eta gero produktua egiten nuen. Baina prozesu osoa nolakoa zen jakin nahi nuen. Artzain eskolako esperientziari eta barruan daramadan gogo biziari esker, nire etxalde propioa martxan jartzea pentsatzen ari naiz. Horretarako, inguruetako baliabideak aprobetxatu nahi ditut, eta horrela, ganadutegi bat izan, Aitona Amonek izan zuten bezala. Broto Ordezako parke ikusgarriaren aurrean dago 900 metroko altueran. Balde Broto gaztandegian 3 gazta mota egiten dira behi esnearekin. Esnea Jose Manuel Laglanari erosten diote inguruko abeltzain bati. Jose Ramonek bere proiektua aurkeztu digu, inguruak bizi berritu nahi ditu, despopulazio arazoak baitaude. Gaztandegiak ia desagertuak ziren hemen. Proiektuaren helburua esne industria txiki bat sortzea da, eta horri esker lurraldeko biztanleria finkatu. Oso jende gutxi bizi baita hemen. Bestalde, Ordezako parkea oso gertu dagoenez, salmenta puntu ona dugu. Orain, 3 pertsona ari gara lanean hemen. Denok gatoz hiritik. Bata Bartzelonakoa da, bestea Iruñakoa, eta bestea Zaragozakoa. Jendea hemen bizitzen jartzea nahi dugu. 3 bazkidetako batek master proiektu bat egin zuen. Gaztandegi bat landa eremu batean izenpean. 4 urte daramatzagu, eta pixkanaka aurrera egiten ari gara. Azken 2 urteak izugarriak izan dira pandemiaren ondorioz. Urte erdi egon ginen itxita. Baina hemen turismo nazional handia dugunez, nahiko ondo joan zaigu. Brotoko bisitaldiak La Cañabla Ahuntz etxaldean jarraitu zuen. Herrigunean bertan dago Zorrosal izeneko urjauzi zoragarriaren ondoan. Eta noski, artzain eskolako ikasleek bisitatu egin zuten. Irenek eta Jorgek duela 15 urte ekin zioten beren ibilbideari tradizioak berreskuratzeko asmoz. Eta azkenean, ahuntzen sektorea aukeratu zuten. Alpeetako arrazarekin hasi ziren eta gaur egun Guadarrama arraza ere badute. 100 buru guztira, horietako 55 jesteko eta 3 gazta mota egiten dituzte, etxetik bertatik merkaturatzen dituztenak. Ahuntzak ditugu, 70 edo 80 ahuntz. Zikloa ixten saiatzen gara, hau da, animaliak mendira eramaten ditugu bertan elika daitezen. Eta ondoren, haien esneaz baliatzen gara produktu jakin batzuk egiteko. Simaurra konpostatzen dugu soroak eta baratzeak ongarritzeko. Uste dut, prestakuntza beharrezkoa dela, artzainek badituztelako galtzen ari diren ezaupide asko. Beraz, ezaupide horiek transmititu behar ditugu. Eskoletan, ezagutza modernoa eta tradizionala uztartzen dira. Bestela, ahozko transmisioa galdu egingo litzateke.
Euskadin eta Aragoin eskolak sortu dira, hain zuzen ere, lanbide garrantzitsu hau transmititzeko. Hurrengo egunean taldeak Seo de Urgelen hasi zuen eguna Pirinioetako nekazaritza eskolaan. Natik, eskolako irakasleak gazta egiteko prozesuak modu praktikoan azaltzen ditu. Nekazaritza eskola honen eta artzain eskolaren arteko harremana oso estua eta onuragarria da biontzat. Eskola hau Generalitateko nekazaritza sailaren menpe dago. Nekazaritza sektorearekin eta basogintza sektorearekin lotutako prestakuntza zikloak antolatzen ditugu. Halaber, zikloak ere antolatzen ditugu euren ezagutza zabaldu nahi duten pertsonentzat, gero euren ustiategietan aplikatu dezaten hemen ikasitakoa. Eskola honetan, zehazki, artisau gaztandegien prestakuntzan espezializatu gara. La formación de las queserías artesanales. Kalden Argon, Belen Ribak hartu gaitu Pirinioetako nekazaritza eskolako ikasle ohiak. Esnebeak zituen abeltzain baten alaba da eta urte asko eman zituen etxalde batean lanean. Duela 10 urte, Malagako eta Alpeetako ahuntz ganadutegi bat jarri zuen. Era ekologikoan egiten du lan eta esnea hainbat gaztandegitan saltzen du. 372 buru ditu eta gehiago ekarri nahi ditu. Pirinioetako nekazaritza eskolan ikasi dut. Eta beti gustatu izan zait ganadua. Behiak, hauntzak, nirekin harremanetan jarri ziren, ustiategi batean lan egitera joateko. Eta 24 urte aritu nintzen bertan lanean. Gero neure kabuz jartzea erabaki nuen. Nati ezagutu nuen. Esne hauntzak ekartzea eta gazta egitea iradoki zidan. Oraingoz ez dut gaztarik egiten, lan handia baita. Baina hauntzekin ondo doakit. Kalde Market esne etxaldea Miguel eta Josep Erolesek kudeatzen dute duela 20 urtetik. Ganadutegi honetako 3. belaunaldia dira, eta gaur, artzain eskolako taldearen bisita hartuko dute. Esneak Kadi kooperatibara eramaten dute, beste esneki batzu ez gain, Urgelia jatorri izeneko gazta eta Kadi izeneko gurina egiteko. Gaur egun, jesteko 2 robot muntatzen ari dira. Gure esplotazioa ezaguna da. 3. belaunaldia garata. Nire aitonak sortu zuen ganadutegi hau. Gero aitak jarraitu zuen. Eta duela 21 urte, anaia eta biok hasi ginen. Esnea eskualdeko kooperatibari saltzen diogu, eta gaztak eta gurina egiteko erabiltzen da. Gurinak jatorri izena du, eta gaztak ere bai. Adria, artzain eskolako ikaslea eta katalana da. Gainerakoekin batera, bere lurraldeko etxaldeak bisitatzen ari da. Arantzazutik igarotzea oso ondo baloratzen du. Eskolako esperientzia oso ona da. Bai prestakuntza teorikoan, bai prestakuntza praktikoan. Ustiategietara bidaltzen gaituzte hainbat teknika eta trikimailu ezagutzera. Ni adibidez, enator artzain familia batetik. Ezagutzen ez ditudan oinarrizko ezaupide asko daude. Aldiz, baserri batetik datozenek ezagutza horiek badituzte. Nire asmoa zen ikastaroa Euskadin egitea, eta segituan alde egin. Baina hainbeste gustatu zait hemengo paisaia, zelai berdeak hain politak dira, denbora gehiago geratuko nintzateke. Bati Sotaegi irakasleak lagundu zuen taldea Lleidara. Bidaia hauek oso irakasgarritzat jotzen ditu etorkizuneko artzainen prestakuntzarako. Artzai eskola oain arte 6 hilabeteko iraupena zeukan, eta pasatu geha 9 hilabetera. Azken baten, esperientzia gehiago ikusteko, hain denbora gutxi iparralden egon geha astebete, eta berriro itzuli geha Kataluniara, bai beste gazta tipologi batzuk nola itenien ikustea, eta baita ere, behi esplotazio eta hauntze esplotazio batzuk egunerokotasuna ikusteko. Bati irakasle beteranoa da, eta bere ikasleetako asko artzain lan egiten ikusteaz oso harro dago. Nire aldetik esatea,
atsegin handiz aritu naizela urte mordoska honetan, eta ikustean, Espainia mailan eta kanpoan gure inguruan ibili dienak martxan daudela batzuk zailtasunekin, bestek hobetogo, suposatzen du izugarrizko poza niretzat. Artzain eskolako ikasleek Lleidatik bidaiatzen jarraitu zuten. Horrela, hilabete gutxi barru eta komistegin jasotako prestakuntza lagun, benetako artzainak direla ziurtatuko dien makila eskuratuko dute. Joan den astean, udaberria hasi berritan, neguko eguraldiak gogor astindu zuen Euskal Herria, bereziki barnealdean eta mendialdean. Dimako antzinako hegazkin zelaiak gure paisaiak aste osoan apaindu dituzten elurteen adibide ona da. Ez da ohikoa apirilean elurra hain kota baxuetan agertzea, hala ere gertatu ohi da. Nolanahi ere, eragin onuragarria du labore askotan eta bereziki mahasti zaintzan. Mila 1988an sortua, Fidel Abans ganadutegia Euskadiko lehenetarikoa izan zen limusin arrazako behiak azten, baita auta abereak lortzen ere. Egoitza Orozkon izan ondoren, gaur egungo instalazioak Dimako Lapurriketa auzoan daude. Udaberrian gauden arren, neguaren azken zartadarekin iritsi da goiza. Abere batzuk ukuluaren inguruan bazkatzen ari dira, elurrari zirkinik egin gabe. Horrek agerian uzten du arrazaren menditartasuna. Barruan abere bikainak ikusi ditugu. 100 buru guztira, horietatik 55 amak, eta badira azitarako 3 zezen Carlos Ibarrondo limusina abeltzainarekin ere partekatzen dituztenak. Pedro eta Itziar honekaren gurasoak dira, haiek hartu zuten ganadutegi honen sortzailearen Fidel Abansen errelebua. Honekak beti lagundu zien eta etxaldearen ardura hartzen ari da bere gain. Fidel Abans ganadutegia oindala 30 urte gutxi gora biera hasi zen. Nire osaba hasi zen ganadutegiagaz, Fidel Abans, horregatik gaituten da Fidel Abans ganadutegia. Eta hasi ginen behi gutxiekin, 5-4 behi, eta lehenengo egoten ziren baserrin ingurutan, jateko zelaiek eta holan, ez? Eta hasi ginen haunditzen, eta gaur egunean 100 buru kingo doguz, erdik amak dire, eta bestea batxalak, bigaiak, sekorrak eta holan, ez? Eta apurtxu bete gu dediketan gara genetikari, eta gutxi eta gutxi bagoaz handitzen. Honeka abokatua da eta enba sindikatuan egiten du lan. Baina ganadurako benetako bokazioa du. Gozatu egiten du ganadua gobernatzen. Ni beti ezagutu da ezbeiek etxean, 32 urte dauko da, eta gutxi gora bera oize denpora ez, darogu behiekaz. Beti ezagutu dodaz, nire osabea hasi izan, gero nire aita, gero nire amataneu, gointzen nago ni, ja 3. generazioa naz, eta ez dakit beti bizi izan naz behien artean, eta oraintxe ez dute azmetan nire bizitza behie barik, ez? Lan bat da, baina bere bizitzeko modu bat, ez? Lana, baina, barruan daramat eta oraintxe ez dute kosten beste bizitza modu bat. Guztiak dira auta abereak, baina honekak 3 nabarmendu ditu. Sarietara ohituta, 3 zezen hauek dira lehiaketetan bere ganadutegia ordezkatuko dutenak. Honekak arrazaren zenbait ezaugarri deskribatu dizkigu. Une honetan 3 animali niretzako oso garrantzitsuak daude hemen ustiategian, bat darra da, bestua zifa eta azkena arroxi.
emeak dire eta aurten itxiten badozkue konkursotara joango dire. Niretzako oso garrantzitsua dire, ze albadogu etorriko dire gugaz eta bai Euskadi eta bai Espainian egongo dire konkursotan, ez? Niretzako garrantzitsuena grupa da. Grupa zabala, nalga ondo iminite, zabala ere, eta gero bai ukin bedoz begik, musturre, zurie, hankartean bere zurie, hankatxue fine, azurre fine, solomoa, handiak, niretzako handiak, beste batzueri ezako guztara handiak, baina niretzako animaliek handiak izin behar okelea etxibarik atzean, okelea ukin bedori, baina bai guztetan jataz animali handik. Ez dute intseminazio zentroetako azirik erabiltzen. Nahiago dute estalketa naturala, genetikoki kontrastatutako zezenekin egina. Ama guztiak eurenak dira. Une honetan 3 sekor ditugu hemen Ustiategian, bai erabiltzen dugu inseminazio artifiziala, baina oso gutxi. Igual lehenengoko partorako bakarrik gehiago ez dugu erabiltzen. Guretzako garrantzitsua da behiak txala egitea. Eta horretarako sekorra egon behar dau behiekaz. Holan lan egiteko askozaz harinago lan egiten dozu, sekorrak askozaz harinago kubritzen dozu behiek, eta zara egon behar egun guzitan adi, hau behie sekorrera dago, edo fazilego da, ez? Eta, bueno, horrek 3 sekorrak ontxe daukaguzenak begituten dugu asko genetika. Saiatzen gara hobetzen, genetika hobeak edo gauza hobeak sartzen gure Ustiategian, eta ere bai, kalifikazioak, ez? Kalifikazioak onak ukin behar dute, grupa ona, eukin behar dute okelea, animali handik, finek, gauza batzuk bete behar dute. Abere batzuk euskal okelarako badira ere, portzentaje handi batean ugaltzeko erabiliko dira. Hau da, beste etxalde batzuetan nauta abereak hazteko erabiliko dira. Gutxi gora bera, 90% beste ganadutegi batzuetara saltzen dugu, bai urrusak, bai sekorra, urrusak behiek egiteko eta sekorra sekorrak modun, baia. Eta, hori beste 100% okelarako saltzen dugu. Hori, guretzako ez dauz gauza batzuk betetzen, edo ez jakuz guztetzen, eta, saltzen dugu aragira, ez? Arakai bide saltzen dugu, label barruan gaude, eta ondo saltzen dugu, bai. Fidel Abans ganadutegian garrantzi handia ematen diote abereak kanpoan bazkatzeari. Eta egiaztatu dugunez, ez dira elurraren beldur. Limusina oso ondo egoten da kanpoan, oso rustika da. Orduan, guretzako garrantzitsue da behiek kanpoan egoteko. Kanpoan badaude, kanpoan jaten dute, ez daude barruan eta ez eki pentsue emon behar, ez? Eta, gaur egunean daukagun egoeragaz, ez, behiak kanpoan jatea, abantaila da, ez? Fidel Abans ganadutegia pixkanaka eratuz joan da eta eguneroko lana oso zorrotza da. Horrela bakarrik uler daiteke limusin arrazaren elitean egotea. 3. belaunaldia sobera prestatuta dago lan horrekin jarraitzeko.